Bale, paralelak eta perpendikularrak egiteko hainbat tresna daude, danak hemen barruan, bai? Edo, ateratzen baduzue, hemen ikustu dela widget, tresna barra, izango da... marra, izango da, bai? Bale, ordan nik badaukat hemen kanpoan, ordan honen paralela bat egiteko, baitu, hemen daukazue, gogoratu ez baduzu da, jarri gainean, ez baduzu gogoratzen, eta esango du zer den, bale? Bale, kasu honetan paralelo, hola, paralelo. Klikatzen baduzu, zer gertatzen da. Galdetzen dizu, jarri behar dezakezula hemen, ze distantzia, eta zenbakia, zenbat. Porque nik igual nahi dut hemen, hurbiltzen nahi dudan elementura, eta ja paraleloa egiten du, bale? Baina igual nahi ditute 18, pues jartzen nahi zor, eta aldatzen diotau, edo distantzia, edo nahi dudana, bale? Hori da paralelo tresna. Gero ere dago, paraleloa, baina puntu batetik. Zer esan nahi du horrek? Pues zer galdetzen du? Aukeratu entitatea. Honen paralela, nondik. Bueno, hau igual orain lianteagoa da, lehenengo hasiko gara batekin. Nondik, pues imaginatu erpin honetatik nahi duzula, pues galdetzen ja hau aktibatu dugu eta ez bestea, ez? Ziren ez dakigu igual distantzia zehatza, pues hemendik, eta listo, ez dugu distantzia sartzen, esango diogu nondik. Eta hori zer da, elkarrune bat, ordan elkarrunea aktibatu, eta hemen ikusten duzuen bezala bestea ere aktibatuta dagoenez, pues ez da zehatza edo akatsak egin ditzakegu, ez? Desaktibatzen dugu bestea. Eta horrela bakarrik ikustetik klik egiten, hemen, klik, eta listo. Hemen gehiago ekiko genitu, pues nik hau egingo nuke eta gero jau gainontzekoak distantzia berdinera egingo lituzke, bale? Hori paraleloa, bale? Paraleloa puntu bat, hau izango lirateke erdikaria, bai? Bale, imaginatu honen erdikaria egin nahi dugula, ordan, aukeratu lehenengo lerroa, eta, bueno, lehenengoa, zeraten dugu, zein luzeeran, bueno, horren ikusiko dugu, aukeratu lehenengo lerroa eta aukeratu bigarrena, eta zer egin du hor? Bat super txikia, zeren luzera jarri diogu hori. Vale? Baina, gogoratu, eskumako botoian agertzen zaizkigula erabili ditugun tresna guztiak, horrela ez gara ibili behar mendik bilatzen, batzutan asko zaskarragoa da. Vale, erdikaria, zein luzerarekin, nahi dut 50 zehatza. Vale? Lehenengoa eta bigarren aukeratzean ja egin du. Hemen zergatik egin ditzakegu gehiago, behitu. Karo, hori erdikaria, edo nahi badugu angelu bat hainbat zati berdinetan zatitu, ez? Behitu hau, berria da, edo ez naiz kontrolatu orain arte. Bale, behitu. Hor daukazue. Bai, hau. Zein falta zaigu perpendikularra, ortogonala, bale? Aktibatzen dut. Orduan zer, noren perpendikularra, honena. Eta luzera, zerenik egingo dut horrela, eta ja, esango dit nondik nahi dudan. Eta luzera aldatzen badiot, ikusten duzuen bezala, hemen zer egiten du erdia, bai, hori ez dakit aldatzen, bueno, ez dakit alda daiteken. Luzera, pues 30, baina 30 gora eta 30 bera, bale, egiten du. Nondik nahi dut jarri, pues hemen erdian, pues aktibatzen dut, honen gainean, imaginatu nahi dudala erdia zehatza. Edo ez, erpinean nahi dut jarri. Pues aktibatzen dut erpina eta hemen nahi dut jarri. Pues hor jartzen dut. Vale? Hori ortogonala. Eta gero hemen angelu erlatibo bat. Ortogonala bezala, baina angelu batekin. Imaginatu nahi dudala honen 30ko zuzen bat, pues jartzen dut hor. Aktibatzen dut, hemen jartzen ditut graduak, graduak, klikatzen dut, eta behitu. Ja da bilor pres, 30 gradu, zehaztu posizioa. Non egingo dut klik? Eta hor luzea, imaginatu 500 nahi dugula. Luzatu da pilo, Vale? Zer nahi dut hemen erpinean? Pues hemen erpinean, nahi dut justu erdiko puntuan, pues alonketzen dut hau, aktibatzen dut bestea, erdiko puntuan. Vale. Eta hor egin du, bale, orduan, paralela eta ortogonala edo angelua.